Ez genekien azen horren kuskuseroa zenik, Telecinco dirudionek begira zer kontatu zuen. Ez usteko bisita bat izan genuen kantaldi hasi baino lehenago etorri zitzizkigun Erramon Martikorena eta bere neskalaguna. Notizia ikaragarria, berehala Euskal Herri osoa kurritu egin zuena, ez? Gure Baigorriko hartzai kantaria ezkontzen zitzaigula. Ez txartzat hartu, baina ez dakidia, esperantza erdi galdurik ibiliko beharko zinen ja, ez da? Esperantza ez da sekula arrunt galtzen. Euskal kantari bersolarioetan badaudela batzuk, donado, batzuk ezkongai mutilzar daudela espalditik, hor, Pinagarikano, Mainukor, eta guztiak, hoientzako zen olako gomendioa daukazu orain. Hori... Nik bezamat talendu badute, beraiek nolako bidea hautatu behar duten ikusteko,